Oh, mierda, hau ez dut aldatu, kaguen sos. Total War, juegos... Total War Attila. Kauen tal, ez dakit ikusiko den izan aldaketa. Aldatu diote izan, baina ez dakit ikusiko den, agiso. Justo orain konturatu naz. Baina, bueno, botako dugu Twitterratik. Dida batetan, uste dut orain irudia kongelatuta ikusten dela, beraz, barkatu, ez badala kongelatuta ikusten ikusiko da beltzez. Total War Attila, bi punto. Gauzak komentatzen. Vale, izena ez bada normal ikusten, barkatu, bale, jazte ikusten da zuzena, vale, primeran, postenaz. Temango dio nire kanpaina jarraitzari, eta orain aldu danean, jetxeko dio soinuaz, naiz konturatu horretaz. Kauen tal, eskaratu lurtuta, nago gora zen izelako praktiketik, osea, ez nago fizikoki edo nekaduta, dauzkat oinak, hankat dauzkat lertuta egotea 6 ordu altxatuta bori, lertuta, oza, imaginatu, 6-7 aterniz etxetik goizeko esperolak den gutxitan, heldu naiz etxera gero eguerdiko 2:00 eta ez naiz eseri denbora horretan. Orduan, ba, imaginatu, ia, sinina, 7 amalau. Osea, amalau, ba, pues, 8 ordu altxatuta, pues, azkenean oinak lertuta maitzen dute. Orduan, zergatik esunekoa, bueno, osa batzuk komentatzera nator, alde batetik praktikena, nire goera, pizkat badita ere Attila Total Warreko gauzak erakustela, eta pizkat ere Total War Warhammerreri buruz hitz egitera, bale? Informazioa daukat, gauzak ikus egititut, ja, informazioa badago, hilabete eskaz falta dira ja pizkat gutxiago, badakizunez gainera hilabete bat atzeratu egin dute. Total War Warhammer, a ver, opciones, sonido, musika, jaitsiko dugu zona da, baina jaitsi berra dago. Honen konpratuko dut dide batetan, dena ondo ikusten dela. Bai OBS-en, bai ikustut baietz, eta bai mendik. Vale, primera. Orduan, kaixo ikusten da izo denari, ongi etorria. Bueno, ea zer egin aldugun. Pizka nola dekatelen txertan nire partidan egoera. Bueno, nik ikusten duzuen ez naiz hauek, sajoniarrak, vale? Sajoniarrak dira imperio berri bat, hemen ikusi dezakezue. Nuevos reinos, tiempo de conversión de edificios menos 50%. Y luego, bueno, excedentes de alimentos, imperium, kasu honetan intimidatorio, gran poder daukat gainera, poder poderoso, paganismo germanikoa da nire religioa, eta kosta sajona, bueno, en fin, hainbat abantaia. Vale? Unuak pasatu egin dira jada, eta ikuste zakegu hemen, Europa, nahiko, zonalde guzteu nahiko matxakatuta dagoela orokorrean, bale? Orain ja pizkat joan da errekuperatzen dana, baina egonda guzti hau, egonda benetan zonalde guzteu egonda lehertuta, unuengatik. Osea, unak egon dira hemendik gora bera, eta uste hau egonda onarte, osea, así, sin más dilación, onarte egonda guztiz lehertuta, osea, le han metido una pasada al Imperio Romano de Occidente oso desentea, daude separatista romano hauek eta daude beste batzuk ere, ez dakit dara bintxaltan hondit biltzaten, baina daude bi separatista romano. Unoak saiatu ziren ona etortzen, vale? Eta hainbat tribu galeoi, bueno, galo germanikoei, eta galoi esan bait, baina Germanian orokorrean, neko palize eman dio eta neko
herriak baina lehertu, osea, lehertu da esaten dena, lehertu. Hau interesatzen zait, poblazioa sortzea hemen, portutxo bat izateko baita ere hemen, holan, jende guzti honekin komertzatu izateko portuaren bidez. Baina, joango gara dirua behar delako, behar dira 5.000 edo 6.000 burrada bat, diru burrada bat. Orduan, egunuak hemendik sartu egin dira, vale, hemendik egon dira bereak egiten, zaitu ziren hona etortzen, baina burrukat izan genuen haien kontra, nik eta ez dut goratzen hor gehiago, eta paliza bat eman, baina literal, paliza literal. Eta ez dira itxuri, ordutik ez dira itxuri zonaldo honetara, pasada eta primera, porque rebelde erromatar separatistekin dituzte kriston armadak. Eta hena azkenean, adibidez, kasu honetan herri hau lehertu egin dut, baina lehertu egin dut erromatarrei atxera eramateko, ez? Hau da, kostatzeko gehiago urrengokoetan gora igotzeko eta nik lasaitasun gehiagorekin funtzionatu izateko nire zonaldean. Ikusten duzunez nire zonaldean edokateneko kontrol orokorrean Germanian ikusita egoera orokorra Germanian dagoena, Germania, bale? Imaginatu, hau dela gaur egungo Alemania, hau da Belgika, ikusten duzue, hau da Belgika, hau da Frantzia, hemen egongo litzateki Lille, Bretonia, hemendik egongo litzateke Normandia, Bordele, Toulouse hemendik, ez dakite joko honetan dagoen Toulouse herria berez. Akitania, Bordele, Toulouse hemendik egongo litzateke, Euskal Herria, hori, gutxi golamera, hemendik egongo litzateke Monaco, Masalia, antzinean, Romeria dana Masalia egongo litzateke zonalde honetatik, bale? Eta orain txartan helburua da aguantatzea 422 urtera arte. Kosten duzenez, Bretainia hemengo zonaldetxoa kosta daukat, burdina interesatzen zaidarako, baina ez dugu, ikusten duenez ez dugu ateratzen. Orain fijatzen naizela, ez dut ateratzen burdina Londresetik. Ez dudelako eginda burdina esplotatzeko, hori beharko nuke, orain hasi naizela irabazten poblazioa hau egiterakoan, dagoen ditxerakoan, esplotazio hori egitea. Interesatzen zait gainera. Endaukat armada bat, badazpada, jende honekin ondo eramaten nintzen, baina orain ez nahi zaino ondo eramaten. Hau konkestatu duelako, eta interesatzen zaidana igual ziurazki, egingo dut... Honaritza ertan ez, hemen dago hau, hau lau ertarate igo behar da, hau konpondu alizateko. Orduan, helburua da, hau behar dut 6.000, 6.000, bueno, 8.000 ez dakit ezatuk ize burrada iru dolau txanda, pasa. Eta, alba txikitxo bat egin, nada, 2 soldadu, eta honek harri hau bere ganatzeko, bale? Justu zuenez, minus 3 daukat, baina banago hau egiten, bitxandetan bukatuko dala. Ematen didana, janari kontsumo nahiko handia, baina ematen didana kriston orden publikoa. Hori interesatzen zaigula. Orduan zer gehiago, ez dute zebez gehiago. Hemen daukat beste armadatxo bat. Bale, ez da munduko berena, baina justo hemen kontrola mantentzeko balio zaidana. Eta Belgikan orokorrean oso zoriontsu bizi gara Belgikan. Esan daiteke. Bale, ea dena ondo doan, berriz ere, barkatu, konprobatu nahi dut dena ondo doala, arrazorik ez egoteko. Bale, primera. Bale, orduan, orain txertan egoera da, txandapasak egin behar ditu dala, dirua batzeko eta hemen azteko bere ganatzen zonalde guztitzu hau, bale? Gero, familia movida, hau ez dakit oso ondo zer egiten duen, baina badakit kokatu alditu dala. Hau da, nire pertsonaia eskondu dela, erregea, gran rei, 69 tacos, o sea, 69 tacazos, o sea, 69 tacazos, chaval. Eta eskondu da, eta 8 urteko batekin, baina, bueno, vale, no podía ser más. Uste dute gero urrengoko erregea izango litzatekeela, printzipioz, seme zuzena, uste dut lehenengo seme hau bala. Bueno, juez supremo, señor de la guerra, ez dakit oso ondo egiten duen, hau, baina uste dute diru eta hainbat abantaiak ematen dizkidala, beraz, interesatzen zait kokatzea, eta jendea, hori, postuak irabazten joatea, egia esan da. Uste dut hainbat abantaiak ematen dutela,
Ja, daukat, osea, semea, semea, eta semearen semea. Osea, hiru generazio daude hor, ja, lau, ja, aseguruan. Segona, beto, ja gutxien ez dago bat bakoitzeko, hori, primeran. Segona, vale, lehena ondo da, primera, vale, hau hemendik, gero tasa, poder poderoso, dominio, bueno, en fin, hainbat gauza, gero, nahiko ondo da, alde politikoki nahiko ondo da, gero tasa, que normalera daukat, ez dute, montuz, jeitxinei ez egon dira pare bat txandetan lehen, aurrerago, bai igo behar izan ditu dela, baina, bueno, gauzak kontrolpen eta txeko edo tarazteko edo horrelako zer esan dezakegu izan litzateke hitz egokia. Bueno, orduan, orain helburua da herrizko hori lortzea portutxo bat izateko hemen eta gainera holan bai Belgika bai Germania bizkal lotuta izateko. Londresen aldugun bezain pronto burdina ateratzea eta oraintxe bertan separatista erromanoetaz babestea, holan pizkat esan holan dira oraintxe bertan dituan helburu nagusiak egia esateko, ez daukat holan espantzio helburu garrantzitsurik partida honetan oraintxe bertan, ez daukat diruri, fizikoak ez daukat 2000 diru armada bat egiten kasu honetan herriarekin pikutera jotezen, eta benetan 2000 gutxienez sajoniarrekin 2000rekin ez dagoaz inora armada batetan, baina inora ez. Orduan, zer gehiago? Hasiko naiz igual, behar bada, Total War Warhammerri buruz pizkat hitz egiten. Total War Warhammer da, dakizuenez, Creative Assembly eta Games Workshop bateratu egin ziren, egiteko joko hau, ez baina txerto, nondik ulertuta daukadanez, egin zuten pizkat, Games Workshopek 25 urte zituen ez, garai horretan, gaur egun gehiago, eta pizkat hori ospatzeko edo, ez? Orduan, horretaz ja duela 3 urte inguru, komentatu zala edo entzun egin zala. 3 urte gero zer deko? Bueno, deko ja Total War Warhammerreko izeneko joko bat, nun Warhammer Fantasy, argitagarri, separatistas germánicos occidentales, esta facción no ha sobrevivido. Oye, que ere zeuden, itxo, nago kaskoak kolertatzen, porque daude ya esaten que se les va a acabar la batería en breves y no quiero problemas. Separatistas germánicos, hostia. Vale. Asuda, emitir decreto porque lo digo yo. Vale. La humilla diru, ikusten duzunez ere diru gehiago ematen digu eta bar, primeran. Orduan, non dagoen? Total War Warhammer, egia da. A ver, eman segundutxu batzu, porque ezin dute gizona naiz eta burmuina ez nago ematen bi gauzetara egiteko eta guztia kontrolatzeko ez nago ematen burmuina. Diru egorre nahi dut, oraintxe bertan, holan ia 6.000, 7.000, horrengoko txandani ia izango dugu dar dugun guztia, janariz primeran goaz, hori posten nago horrek. Eta hemen burdina hau igual kendu egingo dut. Hau behar bada kendu egingo dut Elizabena. Santuario hau zer ematen digu, orden publiko más 2. Armada daikogu, lan nibelek iguletxake armadak. Kendu egingo dut hau, eta urrengo gotxanan hemen arte izago egingo dut. Nahiago dut burdina ateratzea hor negozioak egiteko, negozio onak eta sakonak egiteko, besteak beste, vale. Total War Warhammer, burua, gainera hau gatzen badugu hemen, desolauak egotea lurraldeak negatiboak ematen dizkigute. Horrego horatzen dau, janariaren mekanika saltzeko, jokonetan janarien mekanika aldatu egin da, ez da jada orain arte
adibidez Rome bian, janaria, supoetuz zuk zeneukan, adibidez, landa eremu bat, egiten zuena 20 janari, eta egiten zuen txandaka esan dezakegu, bale? Eta zuzen dukan erekin bat 10 kontsuentzen zuela, orduan zure janari kopurra zen 20ken 10, eta hori jartzen zizun. Jokonetan, ez da hori gertatzen, jokonetan gertatzen dena da, zuk udan, zure landa guztien artean, imaginatu, proiektu egiten duzula, 100 janari, bale? Udan, hori udan. Eta 100 janari horiekin, beste estazio guztiak bizirik iraun behar duzu. Beitu, unuak oraindik geratzen dira, baina ikusten duzunez doazte italiaruntz. Orduan, kontrolatu behar duzu ondo edota soberan izatea janariaren movida. Organik udan egiten dut eta gero hiru estazio irutzan da ditut nun ez dudan ezer ez produzitzen. Hor dau janariaren movida, joko honetan. Mekanika hori azalduta, jarraituko dut eta Warhammeraren movida. Komentatu dut duela 3 urte, agertu zera edo entzun zeana hori, eta gaur egun ja bilabete falta dira ateratzeko, eta zer dakigu joko horretaz, Total War Warhammer. Amatxu maitia, zelako joko datorren. Bilabete bat atzeratzearena ondo etorriko zaie, porque vaya. Los asesinos de serpientes hil zaie, liderra. Estadista, influencia personal más 1 por situación que incrementa la influencia. Posibilidad de engendrar hijos. Actividad activa del miedo 1. Dignatario, tasa de imposición, ambicioso poder, influencia personal. Que incrementa la influencia, atacar. Moral ematen digula. Eta izan ditugu hortik matxina da bat. Orduan, matxina da hori, akatu behar dugu, ez dakit non dagoen, segurazki Londresen, ez da? Bai, ez? Ez? Ez dakit non izan den matxina da, a ber. Guerra Civil. Hauek dira. Venga, akatuko ditugu. Ostia, hauek ez daude bez pa tirar cohetes. Ostia, ez daude hauek be pa tirar cohetes, Ostia, eskarbaderdia, alarma berbera. Vale, atxera ez, egingo dugu atxera. Eta hemen zer dekogu defentsa. Hostia, ez dekogu hain bat, ojito. Hau da, rebeldes, hostia, Pedrin. Amabos, vale, hemen egin dezakeguna da. Mercenario batzuk hartu, txanda pare bat. Hau dekote una penetración de armadura a los hacheros, pero de flipar. Benetan, flipantea. Uy, katapultakas. Eta... Sangradores nómicos. Orain bai. Orain da gure garaia. Ditugu lortu akatzen, Ostia, unitate bat galdu dugu. Salduko ditugu. Zaska. Listo. Orain mercenariak kenduko ditugu, diru aurrezteko. Vale, orain mercenarioak direla. Sajones. Sacadores nórdicos mercenarios eta hauek eta hauek. Uste hauek mercenariak direla, kenduko ditugu. Eta zuek Londresera itzuli. Hemen eta gero Londresera berdin dago. Bueno, Total War Warhammer oso itxura ona dauka. Hainbat gauza ondo egiten ditu nire ustez, alde batetik, rekuperatu egiten dau Romeko mekanika bat dala fervor más uno. Eskau esaitazkoaz
Fervor -1. Es que me das fervor 1 y me das fervor -1, baina, bueno, vale. Errekuperatzen dau... Vale. Errekuperatzen dau Romeko mekanika bat, dala... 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 A ber, itxoen, adoren azaltzen dizuet. Vale. Dala, Romen Total War, ez bada zarete gogoratzen, Rome Total Warren, zuk zeudenean herri bat zetiatzen, defendatzen zeudenak, erretiratzen zirenean, ez ziren guztiz erretiratzen. Erretiratzen ziren herriaren plazara, eta egiten zuten azkanengo defentsa hila arte. Ez baina hiltzarto, horrarako zer ere gertatzen zen Shogun bian. Ez nago oso ziur, aspalduz darako jolazten Shogun bira. Baina mekanika hori, Total War Warhammerrean, bere ganatzen dute berriz, eta oso ideia bikaina da. Gainera, honekin bat, setioak hobeto egiten dituzte. Herrien tamainak txikitu egiten dituzte, vale? Hau da, zera, Rome bian, adibidez, baldin eta badago herri bat a tope de nivel, izan daiteken bezala Rome a un nivel de la hostia, o sea, Roma a un nivel de la hostia, edo Kartago a un nivel de la hostia, izan daiteke kriston herri bat errekorritzeko. Orduan, egin beharrean, kriston herri haundi bat, baina kriston herri haundi bat, egiten dutena da herri txikitxo bat, ez, hau da, laukale, txiki, baina dekote fondo bezala, herriaren etxe gehiago eta hori ikusten zela Romeen, ikusten zen bikain Romen, zeudela hortik etxetxoak de fondo ez, alakoak, eta zeuden gero lau bo soikale, eta el centro del centro bereganatu bat zenuen tokia. Vale? Orduan hori egiten dute Total War Warhammerrean, eta horrekin bat, arrezien zabalera ahondeagotu egiten dituzte. Zertarako. Nahi dutena da potentziatu arrezietan gertatzen den burrukak, bale? Warhammerrean gehien bat, burruken toki gehiena da, gertatzen delako arrezietan, ez? Pizkat, epizitate horren bila dabiltzatelako, eta horretarako heltzen dituzte, arrezietan gudak egotea, baina gudak a lo bestia, pero a lo super bestia. Horretarako, egiten duzte arrezi zabalagoak, eta ia ere asko beto egin dute, baina asko. Vale, hemen behar dugu artizago. Riqueza proveniente de industria. Granja no, fundición de hierro. Producción de recursos de venta de hierro. Hau da behar duguna, hau da nahi dudana. Vale, primeran. Diru nahiko txo dauka. Ez que joan behar nahi zoran dikarra. Vale, honendik ez dut gastatuko daukadan beste guztia. Beste txandat pasatuko dugu eta gero jamen egingo dugu nahi dudana. Este personaje tiene nuevas habilidades. Vale, markatu. Ai. Hau eta bilatuko dut, ea zehozer galdetzen didazuen edo komentatzen duzuen, beldur gabe, mesedez. Ez izan inolako beldurrik komentatzeko, galdetzeko edo zer gauza, vale? Momentu zen da ondo doa. Primeran, hau be, ondo doa, vale. Orduan, arreziak saltzen dituzte, eta han, hain zabalak diren, nun ia formazioak egin ditzakezu arrezietan, vale? Kaleak ere, kontuan hartuta, sartu bat dira kriston bestia haundiak, imaginatu horkoen arma hoiek, dituzten arma bestia hoiek, nun kaleak ere, zabalak dira, sartu alizateko. Osea, imaginau, lau kale, osea, imaginatu Bilboko alde zaharra dena, bale, zazpi kale, eta erronda kalea, bale, Bilboko alde zaharra dira, zazpi kale eta erronda, bale, imaginatu hori,
Total Warrean sartuta arresi batekin. Claro, honek zer ekartzen du, herri asko zer txikiagoa da, ziurazki gongo da jendea honen kontra izango dana, baina nire ustez nahiko ideia ona da. Alde batetik, burrukak toki konkretu batzuetan kontzentratu egingo dutelako, bale? Adibidez, arresia, nahiz eta arresia igual, ez grafikoki baizik eta visualki esan dezakegu, bale? Herria bezala, de fondo geratzen da, toki batzuetan, ez guztietan, toki batzuetan. Gertera gehienak, arresian gertatzen dira, baina arresi printzipalean esan dezakegu, bale? Imaginatu, ideia bat ezaguteko adibidez, imaginatu, el Señor de los Anilloseko goza bat, bale? El Señor de los Anillos Miastiriz adibidez da, arresia gau, herri errezitu bat da, baina atxean dauka mendi bat babesteko. Fetxatu behar duzu Warhammerreko estetika olako eso zer dala, bale? Garai horietan horrera eraikitzen zerako, osea, garai hori, bueno, hori da bizkat ere erdiaroko estetika, ez hain exageratua, beitu 8.000, kolonizar. Balonetarako behar dugu 2.200, hostia. Vale. Seneca ligero, sacadores pesados nórdicos, hostia. Hori interesantea da, hau da portu bat, ez da, Darsena, tamen ezin dugu jakin, vale. Honetarako 2.200 eta Darsenarako beste 2.000. Vale. Vale, menditugu 3 gainera, ez dago txarto, ez dago batere txarto. Claro, hau hartzen du baita ere, oden autoopera dagoela ja da, eta hemen aldiz bakarrik hau dekogu. Vale. Ez que barko dugu dirua. Horren imaginatu, aún puedes poner en Frisia, un gobernante en Frisia. Ambicioso a poder, no, dignatario, maestro táctico. Astucia +1, dignatario se mantendigu, tasa imposición maestres, provincia gobernadora. No, táctico lebeliko dugu. Vale. Eta orain deko jarri ditzakegu. Ezakitau jarri edo, hau, momentuz. Vale, orduan imaginatu hori. Adibidez, enanuen herriak, normalian enanoak, ikusten da, el Hobbiten ikusten da oso enanoak egiten dituzte herriak mendian barrena. Orduan, bai edo bai, nez eta arresia izan bai edo bai izango da aurrez aurren ematen duzun arresi bat, bale? Orduan imaginateko hori. Orduan, herria txikitzerakoan arresiaren luzera ere txikitzen dute. Baina, orokorrean horrekin lortzen dute azkenean horrelakoak bezalakoak izate, hau da. Ia toki printzipaletan jotzea, bale? Onerako, txarrerako, ba hori bakoitzaren gustua izango da, niretzako ondo. Zergatik, horrekin ere lortutelako gauza bat, ez dutenez, herri oso bat errenderizatu behar Total War Rome 2an gertatzen den bezala, herri osoa, zuk hartzen duzu Roma a tope de nivel, eta herri osoa errenderizatzea hartzen dizkizu, behartzen dizkizu izatea rekurtso bestial batzuk, bale? Niko entzartan GTX, ez dut fura bat, flatuko dut, niko entzartan duko GTX azpiborreta marreta, Rome 2 altuan, pizkat ikututa, personalizatuta grafikoak, lortzen dut joatea 30 FPS-etara, GTX azpiborreta mar batekin dela gama erdi gora. Ja, osea, GTX azpiborreta mar Ti, orain daukan txartel grafikoa aldatu behar dut YouTubekoa. Orain daukan txartel grafikoa da MSI, GTX azpiborreta mar Ti, 2 GB RAM-etara OC Edition bat, vale? Ja urte batzuk ditu, noski. Osea, hostia, con los separatistas romanos están viniendo potentes, Baina... Están viniendo cerquita. Igual armada bakatu beharko dugu, honekin. Hostia, que no nos da. Zer altzen. Vale, orduan haiek bez. Gainera haiek bajak sufritu egin dituzte, eta hemen beste bi armada gehiago. ¿Qué cojones? Elite
Palatina. What? Este mercenariak hartuko ditugu, ya urrengo txandan, que tampoco va a ningún lugar. Honetarako 2000, vale. Primavera, verano. Vale. Hostia, hau ez dute alda... Hostia, ez dut honen ganau. Me cago en tal. Honen herri arrezitu ez dut aldatu. Horregatik daukate hemen pizka bat folloia. Bueno, urren hori, imaginau... Txanda pasa, behar dut. Imaginau nola... Galdo egin naiz. Galdo egin naiz. Alzheimerra jota nago, ja. Galdo egin naiz. Bai, Roma bezalako herri bat ez referendizatzera errekurtso askoz ere gutxiago, osea, askoz ere gutxiago kontsumitu egiten ditu, eta horrek beste gauza batzuetarako erabiltzea usten dizu errekurtso horiek. Orduan, orain, baita ere egin dituzte beste hobekuntza batzuk, adibidez burrukatzeko sisteman da soldadun, burrukatzeko sisteman egin dituzte aldaketatxo batzuk, bale orain, lehen ez dut hori, ez dut oso ulertzen, baina bai ulertzen dudan horrekin be lortu dutela, hostia, con los unos, ¿no? Se están viniendo para arriba también. Bueno, horrekin ere lortu duten ara pixkat gehiago kontsumo, behar den kontsuma murriztea eta errenderizazio orokorrean hobetzea, eta horrekin lortu egin dituzten da hainbat efektu sartzea eta hobetzea. Orduan, igual, txartel grafiko berberarekin lortzen dute asko zere politago ikustea. Eta hori asko eskertzen den gauza bat da. Ikusi ditut irudiak grafiko altuan eta benetan da flipada bat. Dago kanal bat hemen Espainian, Ujo ez dakizer, horren bilatuko zuet, hau txanda pasa egiten duen bitartean, dita baten bilatuko dizuet, ematen badiazue baimena. Ujo, horren esango dizuet, eman segundu bat. Ujo Cester, hori da kanala. Ujo Cester, erakutsiko dizuet dita baten, bale? Uste badidazue. Agregar... captura de monitor, aceptar, cuidado, no, que sí, vale, kongo momentu bat hau, vale, eta orain ikusiko duzue, hau da kanala, Ujo Cester, hemen ditu Total Warreko bideo pillo, gainera tipo honek frogatu egin ahal izan zuen, Bretaña hondian frogatu ahal izan zuen jokoa, Total Warhammerra betan, eta da, benetan, pasada hucha, y estos, los condes vampiros, vienen chetadísimos. Dirá Warhammer pero mira, con Scrolla, o sea, así de simple. Nire jarri aldi zodan bideo bat momentu batetan, soñoak enduko dut, arazoak ez izateko, vale? Baina, imaginau, bueno, o sea, beitu, txiki izado ikusten, vale? Ez dakit ondo ikusiko den, vale? Baina, beitu, o sea, beitu esta locura. O sea, beitu esta locura. Hau da, enanuen herriak eta hauek dira... los condes vampiros. O sea, beitu esta locura, chaval. O sea, beitu nolakoak diren arresiak zabalagoak eta bal, bere ikusten duzu, askoz ere zabalagoak direra. Vale, hemen ikusten dituguen danoak eta bar. Bueno, en fin, hau da txorrada bat erakustea, O sea, sin más, mensaje 0,5 Olo, Juego Cester, Incepción de pantalla, así un poco de todo. Vale, orduan ja hau fuera eta gora berriz. Vale, oso tipo ona eta oso kanal ona. Gomendatzen dizuet eta benetan gauza asko ikusi alditu zola. Ostia, setioan gaude, setiatzen daude. Zer egin digute, setioan gaude edo ez gaude. Zindu gorrako, setioan gaude, bai, setioan gaude. Setiatzen daude. Joder, no viene poco ni nada. Vale,
hau zuteko gomen defentsaz. Vale, eta ditugu beste bizaldi. Buah, estos tienen una ropa, esto les revienta la armadura de una forma. Legio comunitaria, Bueno, nik uste dut hau, irabaz dezako gula, Ataque, no? A ver, karga dezala buruk hau. Orduan, bori, nire ustez, lan bikaina haude egiten Total War Warhammerrekin. Gero, ia ere hobetu dute, ia asko esaten dute, hobetu dutela, ikusgarri izango da hori. Saiatu behar gara gure zaldiekin, haien gure zaldiak dira de combate cuerpo a cuerpo, de choque, tropas de choque. Saiatu behar gara gure zaldiekin, haien ballesteroa, ¿qué me estás contando? Ballesteros, pero de qué va hippie colado con ballesteros. Vale, gure zaldiekin saiatu behar gara ballestero horiek akatxe. Gu dekogu gainera erromataren kontra dekogu, ustut erromata hau dekola, morala igota erromataren kontra hori orain ikusiko dugu, momentu batetan. Esaten dute, Total War Warhammerri buruz ere, zera, ia hobetu dutela asko, ja ez dela hain engerado, lehen gertatzen zala asko, tropa guztia, visibilidad severamente reducida. Me gusta, porque así sus ballesteros van a tener un negativo bastante gordo. Usted en nivel muy pobre, daño por perforación, no, esto es no, nivel bueno, morala, nun ikusi dezaket. Lo general en digo dizkodan gauzak Nordic Warlords. Ez nire dut ikusi nire general, igual hemen ezin dut ikusi, No, kadeitzeko, esconder en el bosque, saqueador, asustar a todos, eta inmune al miedo. Esta unidad es inmune a los efectos del miedo de las unidades aterradoras. Inmune al miedo, vale, asustar a todas las unidades enemigas. Vale, pediatro behar non desplegado, porque komplikatu izango da. Igual hemendik, jake guk defendatzen gaude etortea. Sartuko gara zuzenean hemen. Ez digute ezer ikusiko. Eta zaldixak hemen ez dugu ezer, bueno, hemendik bez digute ezer ikusiko, baina Saldría que se tocó realmente flanqueatzen, sonaldo honetatik. Cualquier campo de batalla que contenga un asentamiento o una granja, pero siempre apoyando a la facción que posee la región en la que viven. ¿Pueden hostigar? Vale. Vienen refuerzos enemigos. Badakitxo, eta gureak be. Vale. A ver, hau da... hau dira tropak nahiko... En fin. Cacati, pero bueno. Caballería de escaramuzas. Caballería de cuerpo a cuerpo. Zueko nahi etorri hauekin. Vale. Eta bi ofizialak batera jarriko ditugu. Hemen. Eta orain utxiko ditugu hauek erreta guardian, bada espada, hemendik alboetatik, saiatzen badira zeo zer egiten, izateko hor defentsa. Hauek ongo dira justo hemen, saldizakara, eta hauek dira escaramuceros nórdicos. Estos son un poco bastante cacotas, pero bueno, utxiko ditugu hemen como segunda línea de hostigación. Vale, ideia da haiek etortea. Bale, edo, eregitea haiek etortzea gure tokira eta holan haiek bat batean ikusten digutenean ateratzen den plan de horra, osea, aloura zatea, ¡ay, mamita, qué miedo me da! Eta egitea ¡prima! ¡No, Popeye! ¡Sálvame, Popeye! Bale, holako zeo zer.
Ziur, esan duzuela zeo zer, en plan, estúpido, egin dudanari, pero bueno, vale. Venga. A ver, saldiziak batera daude? Vale, saldiziak eramango ditugu gutxienez. Gutxienez, onarte. Gainera hemen, toki elebatu bat da. Eta gainera, zoitzekin, ez digute ikusiko. Vale, formazioa prest dekugu hemen, gure defentsa formazioa. Eta bitxe ondo egongo litzateke ikustean ondo den besteak. Eta ballesteroak harrapatu behar ditugu bai edo bai. Nahiko berdinduta gaude tropaz. Hau, barra hauei ez egin kasu asko, porque barra hauei egiten dute kasu bakoitzak dituen soldadu kantitatei eta ez variantei, que si son pesados, son ligeros, estos pueden hacer cargas, estos no, eta alakoak, ¿vale? Orduan, horrei ez egin kasu, ¿vale? Kenduko diet hau, porque, bueno, ez utziko diet momentuz. Berdin dago. Tiene un arma, pero tampoco... Activa, fresca. Hoi abiltzen daude, a ver. Nahitzen dagoek ligeroak direla, pisu gutxiagokoak. Beitu, hor daude armada guztiak. Baina, Juan... galdu ditugu, bale, ba, hemen esali. Hemen jarri. ¡Al ataque! ¡Que va a ser Pupitar! El enemigo ha encontrado nuestras unidades escondidas. Vale, lase. Lase. Utsi joaten. Ballesteroak dira interesatzen zezkigunak harrapatzea. Ballesteroak dira interesatzen zaigunak harrapatzea eta jipoitzea. Holan, claro, pikak ekartzen dizkit, argita garbi. Pikak ekartzen dizkitala. Osea, normala, logikoa. Eta nahi eta zaitzezkit, ballestakoiek akatza edo mintzea haiek distantziako zu gutxiago izateko, baina gara, pikak hartzen dizkit baita ere, eso no mola. Zeratuko naiz akatzen gutxienez distantzian, edo ea... ¡Mirad! ¡Unidades ocultas! ¡Sasca! Buah. Masacre, pero... Bueno, gutxienez ballestero batzuk kendu dizkiegu. De lo malo. Buah. Desmantelar unidades de ballesteros enemiga. Ondo. Pizkak suicidio da holan erabiltzea zaldizak, porque pikak... Nuestros hombres se han dado por vencidos y están huyendo. Pikak harrapatzen dizkigute y es un poco... mierder, pero... Pikak, hostia, besteak... Ez dut nahi pikak harrapatzea... Vale, bat salbatu egin da. Ondo. Vale, pika batzuk salbatu, zaldi batzuk salbatu egin dira. Eta, bueno, hile egingo dira orain, osea, ez pentsa salbatu egingo direla, baina... Haiek pikak dituzte eta nik distantzia, osea, gorputzeko erasobrako. Neko, haiek abantailekote pikak iramategatik, besterik gabe. Baina, gutxienez, lan hona egin dute eta da... ballestero batzuk kentzea, erditik, nahiko ondo. Hori ondo dago, hori da helburu, hori izen helburua, ballestero batzuk erditik kentzea. Dekoten distantziako eraso unitate bakarra delako, ballesteroak. Ahí estás mercenarios mañana, o sea, nivel 2,
fresca huyendo. Joder, es que le hemos metido una paliza momentánea a esos ballesteros. Vale. Vale. Venga, orain urbildu behar dira. Besterik gabe. Orain urbildu behar dira. Eta hauek dekoten penetrazio armadura van a flipar a colores. Les gustan ustedes tienen doble tico en la penetración de armadura. Ven ikuste zakegu. Melee attack, charge bonus, melee defense, missile launch, ammunition. Non dago. Melee launch, charge, melee attack, melee defense, charge, armor, healthy. Ez dago armor penetration edo ez dago zozea izan beharko litzatek, attack against infantry, cavalry, capture power, missile block chains, spoiting, ez dago izan den hau guztietatik. Bueno, hauek nahiko aberia desente egin dezakete. Vale. Ballestero batzuk kenduta, guk orain pizkat desabantailan gaude, vale? Baina, bueno, 120 soldadu, 124, exactuki. Orain itxaron behar dugu haiek agertzea. Hango diogu kaina pizkatxo bat agertu arte. Zurazki birformatu egingo dira, berriz egingo dute formazioa eta etorriko dira erasora, klaro. Urtzen ari, ziren ez bana del txarto. Urbiltzen badira, porque ez dakit urbilduko diren. Lugar ez dira urbiltzen, kontuz. Batzutan ia gauza hauetarako da kabroi bat, eta erasoin behar, eta ez dut guztok eraso egitea. Baina, bueno, behar bada egin beharko dut. Nire distantziako erasorako tropak nahiko txarrak dira, onderoak dira, bale? Orokorrean ordeko dan... normal, bale. Epa. Lasaitasun osoz. Esteko inolako prisik. Nire gustatzen zait beti hauek atxean izatea, nik zut gustoko aurrean eramadea, baina inoiz. Beitu, hor daude. Hortik datozte. Oso momentu batetan, bi hauek. Hemen jarriko ditugu, holan. Eta beste bi hauek. Mendik, hola, eta orain adaptatuko ditugu bi hauek utziko ditugu hemen para que ja hemen burruga dagoenean flaska hor karga hori hobeto egiteko eta generalekin berdin. Nik orokorren ez dut bez oso gustoko erabiltzea generalak burrukarako, baina bueno hor datozte ballesteroak zitut inoiz ikusi ballesteroak, Atxera egiten dute bat batean, pero que dices? Hipiko gau, ben. Atxera egiten dute bat batean. Zer, ikusi digute eta esan dute Vengo Diego, le vamos a presentar batalla. La fleáis. Torriko gara. Kono. Hau flankatzeko. Ba ez dakit babesten diguten, laguntzen diguten, edo ze. Baina zeo zer bai egiten dutela. Edo hori espero dut.
Eta aprobetxatzen dira orain, mugitzen ari naizela, tropa guztiak erasotzeko konturatzen zari, ezta? Bueno, haiek ez dakitena, da generalak hurbil dituzta, aizeita ateratzen itxa ditubala, edo, ez dakit nola esan oso ondo, zaitzen ari dira zaldiekin alboetatik flankeatzen, edo zuzen etorriko dira, ez dira izango kapaz, zuzen adarme de bruces. Bila eta zuek bi hauen bila. Justo hemen ja hauek zaldi hauek gusten duzunez nahiko fastiatuta daude orokorrean, bale? Zuek hemendik paratu eta zuek zalegoen bila joan eta erdigunean nahiko eta zuk zerteko, hau da, hau zer da reconocimiento objetivo aliado, reagrupar 30 segundos más 10 alcance de visión, grito de guerra. Venga. Zuek hona eta zuek joan baiesteron bila, baina zuzenean. Vale? Eta igual sartuko ditut generalak laguntzera. Erdigunetik. Porque egongo dira nahiko batzu ja... Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzoso. Missile warrior, back! Me cago en tal. Aztu horiek, sartu hortik erretaguardiatik laguntzera porque barko dute Gorrokorren hemendik jausten ari dira eta hemendik irabazten gaude. Nuestros hombres han perdido la moral y están huyendo. Jarri pues, irabazten gaude, ondo goaz. General gainera hortik sartuta. Eske hemen gainera be haien generala dago, baina guk bi general ditut. Bueno, haiek ustut be bi general dituztela. Ez baina biltzarto, baina. Baina bai, flanko hau ja badua irabazten. Orokorrean flanko hau ja irabazten dago. Alanda ere, ostia, mintzen ari naute. Sartu dute hemendik general bat, alba dut. Generala pikutara bedialeko diegu. Saiatuko gara, generala, behin generala. Ondo! Ondo, general gabe, behitu ja, bat batean. Zaska, pikutala, listo, erretiratu dira danak. Victoria, este es un gran día. Primeran. Defendatu egin gara, hostia, nahiko min severo egin digute, 6 baja, hostia. Hostia, min severo egin digute hor. Nahiko txaminu egin digute hor. Baina bueno, ondo defendatu gara. Jogazeten zuen galduko genuela eta guk irabazi dugu.
esaldi hori. Un buen general no ve solamente el camino que lleva a la victoria, también sabe cuándo esta es imposible. Polibio, historiador griego. No, supo este da su tocho y luego se saca de la voz Newton, lo veis flipaos. Ay. Saldiak hasieran lan bikaina egin dute baiestero horiek akatzen. Oso lan bikaina. 800 bajas haiek, ez dago txarto. Zuzkaten neundago eta marge, ondago eta bi gehiago. Gauza da hor dekotera beste armada bat. Gu saldizak aldu ditugu. Saldu. Zeratu zai hemen. Les hemos dejado hecho tizas, literal. Taube dago, hecho, bueno, es que guk ere gaude. Hecho tizas, literal. Hartu bitugu hauek. Saldizak. Dira geratzen direnak akatzeko, besterik gabe. Hauek pikutara bidaltzeko. ¡Zasca! ¡Pumba! Patada entre pierna. Hachazo al gato. ¡Hostia! Hostia, orain ez gara. Hostia. Bueno, hostia, eta armada hau! Me cago en tal. Me cago en tal. Cago en tal. No, gutxenez uste dut txanda batetan ez direla heltzen. Dut. Gauza da... Momentazo zuzenean. Uste dut... Bai, harrapatzen digute, es un... Joder. Ez que berriz bereganatu dut herria uste dut, nik akatu egin nuen herrizkau eta herriz lo han repoblau. Separatistas romanos de mierda. A ver se gertatzen den, porque eman diegu paliza desentea igual, egiten dute patitas y nos dejan tranquilicos. A ver zer egiten duten. Ai ama, estarria, gripazo, estarri, pratika gasita, oizu zailuan sartuta. Your men will turn the enemy's bowels to water. Sus ofertas pavos. Come, aid us in this war, I beg. Joder, es que... ez zait interesatzen, tio, nahiz eta diru ez moan. Osa, alde batetik bai, pero... beste alde batetik ez. Nahiz eta nirekin ez diren ondo eramaten. Es que ya... gerra nahiko txo ditut hemen. Unoak, longobardoak... Es que ven ya nahiko separatistas y separatistas, o sea, es que... Que va, ezin dut, es que... Es que daukadan allá nahiko txo daukat. Es que gehiagi da ja, niretzako, guda gehiagi. Ziber naiz gudak erditik kentzen. Plan. Bueno, adibidez, los separatistas romanos no quieren. ¿Por qué? Porque son romanos y quieren lo que quieren. O sea, besterik gabe. Imperio Romano de Oriente, que está en la mierda. Y Imperio Romano de Occidente. O sea, Orientekoa ondo dago. Occidentekoa dagona kakaztuta. Gero, Orientekoa gero bilakatzen da
Konstantiar imperioan iraungo duela turkoak ez, otomandarrak Konstantinopla bereganatu arte. Eta hori koinziditzen du Amerikako aurkikuntzarekin, 15. mendearen amaieran. A ber, separatistak egin dute jaien txanda edo ez? Frigidia, Aria, Atropia, Patria, hor datozte separatistas romanos, ostia, ez digute esera egiten, ez digute esera egiten. Joder, agresor Italia, estafación en aliados, entran en la contra en el bando de un aliado. Defensores anglos. Es que sois una... O sea, es que no tenéis nada. Es que no tenéis nada, anglos. O sea, es que ¿qué vais a hacer contra los italianos? ¿Dónde están estos? Es que... esto es una... O sea, vale, jartzen naiz, zuekin. ¿Y qué hago? ¿Y qué hago? ¿Y qué hago? O sea, ¿de qué sirve que yo os apoye? ¿De qué? ¿De qué? O sea, igual ondo datorki, porque adibidez Francoekin... Franco... Joder, es que son todos... Es que... Yo es que sois todos nómadas, porque vino el señor Atila el Uno y os ha dejado hecho trizas, pero ¿qué hago? ¿Qué hago? Zer egiten dute goera honetan? O sea, es que se te interesatzen beste guda batetan sartzea, porque gudak ere dira negatiboak, gero. Hombre, es que veiten uno de uno se está metiendo por Italia, joder, Italia tenemos uno. La hostia, Italia, madre de Dios. Italia esango nuen. Italia esango nuen. La hostia. Italia esango nuen. Hostia. ¡Por patas! ¡Pero para allá no! ¡Pedazo de imbécil! Para el otro lado, hacia la ciudad, pedazo de idiota. Bueno, armada de Akachi izango litzateke la hostia. Ser decote. Arqueros unos a caballos, ¿pero dónde sacáis esto? Mira cómo tengo las tropas. A ver, egin dezakeda nada hau honekin batu. Eta hau honekin batu. Vale. Diru aurrezten dut eta mertzenariak kontratatu alditut. Eta mertzenariak dira nahiko onak. Hartuko dut igual katapulta bat. Ez que katapultako orako burruketan ez dute asko merezi. Zaldi asko dira. Eta gero, gorputzarako eraso ez dago asko. Zaldizak nahiko... Arkeru pare bat hartuko ditu nahiko eraso ona dekotelako. Eta saiatuko gara hau akatzen. Joder, pero ¿dónde vas dando esa puta pedazo de vuelta, pedazo de loco? Horretarako ya... hemen sartu. Eta gero, dirurik gabe gaude. Bueno, nahi ditzan dela dekogu. Ea zer komandatzen duzuen hortik. Vale, sebez, ondo doa gauza. Posten nago ondo joatea. Hemendik unoak ez dira horbildu. Momentuz. Joder, eta bolatu. Bueno, geratzen zizkit laburte lortzeko helburua. Ez dakit hemen jartzen duen. Sobrevive hasta el otoño del 432. Gero dago, saque y roba y ocupa 3 asentamientos distintos. Hau eginda dagoela. Britania superior, Britania inferior, Britania superior, Britania inferior da zonalde guzti hau. Ikusten duan ez,
beren gatu behar du, eske milagatik ez du merezi. Guardia del fogón, mantén un total de 15 unidades del siguiente tipo. Guardia del fogón, ¿dónde ha hippie colgado? Vestido de la siguiente tecnología, diezmos, nago egiten servidumbre, servidumbre es, hau, cuotas y arrancas. Hemen ez doko diru hau egiteko eta txanda bat, tío. Es que no hay dinero. Ai ama, en fin. Armado nahiko txarto dago. Eta hau, en fin, hau, hostia, elite palatina, hau... ¿Sí? Forjado de armaduras. Horrek goratzen nau, hemendik, hau badago leginda. Osea, hemen erreklutatu alko nuke... Guardia del fogón, nivel buena de armadura, nivel normal, probabilidad de bloqueo de fletillas, nivel pobre de daño por perforación de armadura. Si no tiene para perforar armadura, caca. Es que hauek dira, eskolari hauek dira, la hostia, Bilbokoak ematen dute eskolari hauek, benetan. Bilbokoak ematen dute eskolari horiek. Vale, va txanda, es que si dut asko zere gehiago egin. Me tengo que proteger de estos, de los otros y de los vecinos de enfrente, pues, ¿qué voy a hacer? Ay, ama, en fin. A ver. Ai. Zer egiten dute. Ez dakizu ezingo goditu da. Total Warhammer ateratzeko, ja, pingoz, atza hori nire eskutan. Eta, vamos, bolatzeko orduak eta orduak eta orduak eta orduak jolasten. Más, los... Conde vampiro, no le esango nunca condes vampiros en euskaraz. Galdera ona, condes vampiros euskaraz. Conde... No da vampiro euskaraz. No da... Ostia, galdera ona, no da vampiro, conde izan daiteke jaun edo horrelako zozer, edo conde edo... Pero no, euskara, beatuko, ez dut horrein, vampiro. Vampiro. Gracias, traductor de Google. Vampiro. Konde vampiroak edo horrelako zoz esango letxateke euskaraz. Gogoak ditute, gaina konde vampiroak ematen dute, que van a ser los rotos del juego, ¿vale? Loleko... Ez dakit, loleko kata, loleko jax, loleko orain azkena horretara duten azkena pertsonia nola ditzen zen, auron, edo auro, edo horrelako zozer, setiatuko digute. Setiatzen daude. Vale? Ostia, Ravenan daude. Ravenan hori lehen Rome bien bestizun bat zeukan herri hori. Baina, bueno, separatistas haciendo han sobrevivido, separatistas romanos. Pues me parece muy bien. Yo aquí, os jodéis por el desgaste. Bueno, eta guzteko gomen defentsan laguntzeko, bueno. Saldizia esango un poco suicidio, con tanto caballo. Hain berko dugu defentsa hau. Berriz ere. El refuerzo que están hechos mierder. Han contratado unos mercenarios, pero tropas auxiliares palatinados occidentales. Tropas auxiliares. Tenían que ir a Pikak. Jo, es que nik ez nizo ondo eramaten saldiziekin, baina, bueno. Ean nolakoa den mapa. Suposatzen dut herri esango dela, Suposatzen dut, porque nik nago herria defendatzen ez eta nik erasotu. Ez eta nik erasotu, berez herrian da, osea, setio bat da. Vale, saldiak hauen kontra, joder, berri solako mapa bat, vale, saldiak hauen kontra, nik ondo biliko dira, baina hauen kontra ez, vale, pikak dira. Piken kontra saldiziak beti txarto. Orduan, hemen saiatu behar naiz. Jo, baina gure generala dago un poquitín tokau no lo siguiente. Saiatu behar naiz generala harrapatzen, alde batetik. Baina generala ez doa saldian. Gero, estele batetik saiatu behar naiz hau kentzen saldiekin. Eta hauek.
Magara ordena batera eramango dute argi eta garbi eta saldiziak, osea, no quiero suicidar, osea, hemen kontu handiz ibili behar naiz zaldiekin. Porque mi costumbre de suicidar los caballos es malísima. Hoy son tropas de choque, todo esto. Estos son tropas de choque, efecto seco, igual. Es comenzar, joder, el rato nice. Vale. Serrate de cote, orsero de cote, esto es de bonificación, pues para que salga así. Zer zer ikusten dut hor, habilitateren bat edo, ez dakit, dekote kriston habilitateko, vale. Pikak aurretik. Saiatu behar nahiz saldiekin liarla la parda. Y con el resto aguantar como un cabrón. Orduan ditut. Guzti hauek de cuerpo a cuerpo. Ah, despliegue de... Vale, ya, ulertu dut. Vale. Hauek distantziako erasoa. Saldi hauek dekotela despliegue de guerrilla. Vale, haien inguruan desplegatu aldutela. Tamén, saldi hauekin saiatuko nahiz haien... Bukatzen da, no puedo desplegar aquí, qué cabrones. Hemen bai. Esto va a ser la hostia. Saiatuko nahiz. Zeskizartzen... ¡Oh! ¡Oh! ¡Chaval! Ai ama. Gero, saiatu behar ditut esta caballería ligera. En plan, al bot batetik a flanquear y a meter daño. Eta hauek lanceroak hemendik. Tropas, joder, aktatzen dizkigute, epa, pausa. Zer saiatuko dira zurazkilenik eta bin batzen aliatuekin. Hauken duarditik. Eta joan zuzenean. Vienen refuerzos enemigos. Saiatu nahi dut. Vale. Tropa, hemen ditugu tropa hauek. Hauekin bat. Lerro bat osa desatela. Vale. Gero dekogu hauek eta hauek. Bueno, azkenan ez da izango hain desbarajuste. Eta general honekin hemen, eta saldi hauek hemen bada espadak, están bastante tocados. Odaien ofiziala, que estoy de hau eman nahiago dut combate cuerpo a cuerpo. Kontu zili behar nahi saldi ekin. Hemen geratu. Eta hor daude haien erreforzuak. Hauen bila joan. En general galdu dut vistas, beraz. Ona joan, zuzenean, o sea, golpear y desaparecer va a ser esto. Joder, ez dute ematen korrikan daudeni, chaval. Hau da korrika egiten joatea. Benetan? Hori da korrika egiten joatea, zuentzako. Denik eta egin ballesteroen bila. A freír a los ballesteros.
Pikak etorri baino lehen, porque pika daude ja heltzen, eta hemendik aldu zen dena egin. Pikak eta toste, ia pizkat gehiago arriskatuko naz. Hauekin denbora irabazten nabil, guztiz, osea... Pikak atzeratzea. Mendekote general bat, haien general A. Vale. Baina, hauek ia katuta daude, neko min egin diete, baina bueno, guk ere ballesteroiek kendu dizkiegu. Vale, ondo doa gauza, ez doa txartoko hau. Vale, ondo, venga, atxera, ja. Atxera, ja. Batzuk erretiratu dira, vale, lasai. Ona, eta zuek, ona. Zuzenean. A cargas, o sea... ¡Maldición! Han detectado a nuestras unidades de emboscada. Zeintzuk? Hauek igual. Bueno, berdin dago. Mendik, ona, etorri. Bueno, mindu egin dituzte. Ez dute lantxarra egin hauek, Direnerako ez dute lantxarra egin. Zidatlopak bez oso... mirestatzeko tlopak. Pikak datoste. Pago bella. Los hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzoso. Men pikak daude, hor dago movida, ballesteroiek akatzea primeran izango litzateke. Baina pikak daude hemen, y no me gusta nada eso. Ez eta tropa onak izan, zaldi onak izan. Ona etorri. Bale, hau ja formazio desentea daramate. Zuek onatzera etorri. Hemen babestu. Eta ballesteroiek akatzea, eske, joder, pika horiek hor. Zerako espresiona, pika horiek hor. Zer nahitek hemen un ataque a dos bandas. Eta lan pikak banatu beharko litzate. Zergatik dago hor toki hori erdian, ez dut nahi toki hori hor egotea. Vale, zuek toki hobeagoa egin. Holan eta holan. Hemen eta generalak hemen. Bala hori haiek geldirik ikusten dudanez. Ez mugitzen daude, bale, ondo. Nola harrapatu ballestero horiek da galdera. Vale, bi hemendik. Bat ona. Eta hirugarrena. Zeratuko naiz holan egiten. Ea holan pizkat mintzen ditudan. Vale, atxera.
Ostra, min itxela egin digute zaldiei, Venga, orain, haien bila joan. Pero de ya. Zuek atxetik hipoitu. Claro, hain saiatuko dira salbatzen. Venga, arrapau, arrapau, ondo. Ufa. Vale, baiestero batzuk kendu ditugu erditik. Baina, ja, tropel hau ona dator. Arkeroen bila, zuzenean. Horren guztau inpaktatu egiten duenean, guztau inpaktatu egiten du hemen, eta tropel guzti hau itxe saiatuko gara izten. Bale, eta zuek ona general hau egingo du hemen orokorra hau. Hau, morala egoko du. Vale, ondo. Bitartean saldizeak. Ondo doa, ez doa batere txarto. Batere txarto. Nuestros hombres han perdido la moral y están huyendo. Las unidades enemigas han vuelto a la batalla. Atzetik jipoituko diogu zeldi hauekin. Eta hauekin aldiz saiatuko gara hauek harrapatzen. Hemen jipoitor gehiago ingo duzuela eta. Eta hori bitartean hemen daude bueltaka, nekatzen, haien buruak nekatzen. Listo, eta karga hori ja nahiko min egingo die. Eta en general ez dakit donde montere dagoen, egia esan da. Natorri zuek, eta infanteria mertzenarioa hauek izan ezik, hauen bila joan. Total, ja nahiko matxaka. Nuestro general ha muerto. Malas nuevas, hau da hildana. Baina, bueno, berdin dau. Ondo goaz, ondo doa gauza. Ez doa txarto. Eta gure ona, zuek hemen mantendu. Nuestros hombres han abandonado las armas y están huyendo. Haien general ez dakit nonde montere dagoen, benetan dinotzuet, osea... Eta arkero be mugituko ditugu ona. Venga, fuera. Hau ja, saldi hauek ja harrapatuta.
Vale, nahiko ondo erabilitak, Saldizak egia esan da. Esan beharra daukat. Nuestros hombres han perdido la moral y están huyendo. Guzti hemen laguntzeko. Zenbat soldado batzen zezkie? 300, osea, dekote hortik ofiziala oraindik. Ostia, dekote hortik unitate oso bat. Sardillak ona etortea. Formazioa berriz egitea hauek hemen. Eta hauek hau ja dena akatu egin dituztela hemen jartzea. Eta etorri hau ja gaude matxakaos, osea. Venga, ja gutxi falta dela hau bukatzeko. Buelta eman diogu patatari, osea, tortillari buelta eman diogu oraintxe bertan bikain, Guko na etorriko gara, tropak deskantzatzeko, gainera hemen munizio pizkat geratzen zaigu oraindik. Hau daude reventaus, osea, reventaus total. Hau enbila, Juan. Alangule tropak hemen deskantzatzen dute lasaitasun osoz. Eta hienak urritzen dira, eta urritzen diren bitartean nekado egiten dira, eta haientzako txarrago, gero txartuago burrukatu egingo dutelako, eta gainera gezekin bitartean inmendu egiten ditugu. Hemen odolostea. Una de nuestras unidades se ha quedado sin munición. Vale, arkero geratzen dira, munizioarekin. Hauek ez dute batere, osea, hauek urrengulako ez ditut hartuko, ez dute batere ez. Korrikarik egiten. Gero izango dira la hostia burrukatzen, baina pesatuak dira. Medio. Claro, estos son ligeras, son medios, pero hostia, saldietan zuazela, osea. Dena ematera. Dena jokuan dagoela. Nuestros hombres abandonan el campo de batalla. Es un espectáculo vergonzoso. Uf. Akatu, ondo, eta orain ona etorri. Nuestros hombres se han dado por vencidos y están huyendo. Lasai, zenbat geratzen zezkigu. Zeio, noran, dekogu kristona banta, osea. Ja, denarekin joan gaitezke, osea, zezkigu geratzen. Zeo zer munizio hortik bai geratzen zaigula, baina ez dakit ez da zer. Jo, ez que hemen pika batxo sartu dizkigute, me cago en la puta. Landare piken kontra! Neko ondo aguantatzen dute, Amenaza baja. Saldizak lan bikaina egiten ari dira. Saldizak izateko, osea, lan bikaina. Tartik salgardu dut. Claro, saldi hori, vale. El enemigo se está viniendo abajo. Eta ya en general suposatzen dut dala. Pesada infantería pesada. Listo, ya badago ya. Ya está. Ya está! Beste burruka bat, ostia, hortik zeu zer geratzen da. Errekupatzen ari dira hortik bi soldado, pero praktikoki eginda dago. Las unidades enemigas se han reagrupado. Bai, pero bueno, tampoco ez dira beste munduko ezer, oraintxe bertan. Su general ha sido asesinado.
¡Excelente! Ondo, ja generala gabe ja. Ba bai, jainkoak babesten digute eta gaur ere. Babestu egin digute, berriz ere. Berriz ere babestu egin digute. Listo. Finalizar batalla. Este es un gran día. Oso justo, baina ondo egina. Haien armada nahiko ondo matxakatu du, beitu. Bajas 464 solo. Haiek 1000, hostia. Gure... Hirukoitza, ez. Bai, hirukoitza. Ez da heltzen. Paliza bikaina. Oso ondo etorri zaizkit zaldi horiek. Oso ondo erabilitak izan dira. Oso ondo erabiliak. Eta zaldiak lan bikaina egin dute. Zaldiak lan bikaina egin dute. Más 6 minutos. Vivir con la gloria o morir con ella. Es el destino. ¡Tasca, cabezazo! ¡Buah! Avería. Hashtag avería. Au, general galdu dugu, baina bueno. Katuko ditugu. Ah, sí, que se jodan. Hashtag avería. Baina, kendu alditugu. Mertzenariak dira danak. Bueno, gehienak mertzenariak dira. ¡Aidan! ¡Kichitan! Sí, eso, pírate. Tosca, biakila. Avería. Galduko ditugu. Zaren behar duguna da tropak, berriz sartu, na. Irumia goztu nurrengoko txandan. Hartuko dugu este generaltxo bat. Gero kenduko duguna, baina, bueno. Este mismo. Eta... rekrutatuko ditugu. Tako pare bat, eta hauek. Tropa batzuz rekrutatzea ona sartzeko eta holan gero... Epa. Eta holan gero hemen tropa gehiago izateko, porque hemen rekrutatu alditugun tropak dira... mierdas puras, o sea, literal. Ziontete zer gehiago egin guzti hau hobetu arte. Ostia, zinut konpondu. Ah! Vale. Jo, sus! Markatu. Ai, ama! Irumia iruren urrengo txandan diru pikain izango da hori, Ai, Jesus, Maria eta Jose. Oso defentsa honak egin ditugu hor, Oso defentsa honak. Txarditzak oso ondo erabiliak izan dira hor. Lan bikainak egin dute, egia esan da. Uste baino beto. Baina, bueno. Vale, 20 minutu gehiago eta nik banoa, gozak egin behar ditut eta sortxeak izango dira 20 minutu barru, beraz, bizkatxo bat gehiago eta gero gozatxoak egiten. Bueno, sortxeak eta lauren eta arte egon daiteke. Lan, interesante dago hau, interesgarri, ikusten dute gustoko duzuela, beraz. Ba, neu gustoago, gainera, gogoan nituen, bihar ezin dut, bihar motxukora azten delako, eta ara joan nahian nabil. Vale, ez dakit esatuki nola edo zer, edo ez dago asko, arratsaldegun hauetan, bueno, badaude, baina niko izetan parte egitaketan dago, ordu bitarte, etxa heltzen naiz iruretan, jan, txakurra jetxi behar dut, eta azten da lauretan berriz, laurak inguru bezazten dira martxan, orduan, nik liretan soel estarriarekin hemen, hartu behar ditut gauzak, prestatu, kamera jarri behar ditut kargatzera, oza, deskargatu, en fin,
Locurón del siglo, pero bueno. Ea lortzen dudan. Oso saiatuko da egiten, y no me apetece. Igual lo tengo que matar y tal, con una Dalis. Ya está aquí, zelak izan arraroak. Aria da opera bateko atal bat, ¿vale? Normalean egoten dela el gordo de turno, abesten bakarrik, el gordo o la gorda de turno, abesten bakarrik, hori da aria bat. ¡Joder! ¡Chaval! ¡La hostia! O sea, habéis ido a jugar a desgaste, cabrones. Claro, honekin ya si no te seré in. Buah, eta bilko da, ¿qué me dices? ¡Qué cabrones! Han jugado a desgaste total. Es que berdin du burrukatzea edo ez, o sea, es que sin dut defendatu hau. Zer deko te defensa, es que no, o sea, no, o sea, con esto qué cojones hago con esta puta. Suerte es pues cada ataque en arquero, es que hago contra. Saiatu con naiz. Desplegaba solo a estas, pero lo que viene por detrás es... ¡Espartano! Ezin dut, naiz eta gine burruka ezin dut, o sea, ni de palo. O sea, hiru armada sufritu ostean, lau armada sufritu ostean. Chaval. Es que... Ostia, sakatu dute bakarrik. Sakatu didate generala eta sakeatu dute, sin más. Tenemos putos. Bai, ikasiko duzue. Bai. Ordeko zue para que saquéis. Urbe, crecimiento más uno, permite construcción de fortaleza de carros, ciudad, urbe. Embarcadero militar, lanceros y jinetes saqueadores nórdicos. Y es que mi miedo está y ahora mismo diré a ver dut, o sea, bai. Sala de... Como no es investigación adibidez. Si me han ayudado también porque me apetece cargarme ese puto ejército enemigo de lo lindo. Se van a enterar esos cabrones. Mimilla eun. Bai. Hau kenduko ditut. Arkeruak. Zaldizak. Zeman horrekin. Amazazpi. Kriston general akatu dute hor, Ojito, o sea, ez da broma egin dutena, o sea, no. No se lo permito egin dutena, o sea, ni por el forro. Juan Coitado buen Villa, pero meter tal paliza que aprendan de qué vamos. Joder, betaranda ere erdizka. Hostia, venga ya, ¿qué dices? ¿Qué dices, hippie colgado?
Hau da gertatzen dena, ematen diruzunean autoresolver. Retreat, my warriors! Retreat! Ready for orders. When your feet bleed, you can moan. Ready for battle. Vale. Eta ezin dugu zer reglutatu, claro. Porque no nos da la pasta. Eta claro, hemen etorriko dira y en vez de retirarse hacia... Bueno, desgastea. Zengo die, desgastea. Hombre, que du dezaketau. Eta beldurtu pizka bat hemen hartzen gauzak. Naiz eta tropa txarrak izan. Gutxienez ja haiei beldurtzeko indar bat da. Un gobernador en Germania, bai, porque akato egin digute. Heredero, pues hor. Ahora hemen hau por este jeguiz ja 71 urtekin ja, heldu zitzaion garaia beste mundura joateko. Hau badago, hau hor dago, hau hemen jarri ditzakegu. Eta hau ez da sartzen inon, vale. Vale. Joder, menos berrogotala. Me cago en la hostia, hori egongo da kriston matxina da bat. Lo matar kabroiak. Kriston general bat, general... Kriston generala eman dut aurretik kabroi horiek. Kristonekoa. Eta ez diet barkatzen inondik inora egin dutena. Inondik inora. Kriston general trebea akatu egin dute. Bueno, gutxienez ondo goaz. Ez dakit zenbat falta den 450irako, baina ez dut uste asko falta denik ja. Bizirik diraude egiten dugu, naiz eta unuak pasatu, naiz eta erromatarrak pasatu, naiz eta separatistak pasatu, bizirik gaude. Oie, zeo zer bada. Germanian egon diren jende gehiena ezin du hori esan. Gutxienez, toko madera. Men, toko madera. Zer egiten zaiatuko da. Hor desgasta sufrituko dut orain, eta ez badira bera mugitzen, boira apoio ez bestela kenuko dut mertzenarioa, jarriko dut general txoli hor, eta berdina beste general bate rekrutatuko dut tropekin bera eramateko. Eta sartzeko hor eta defentsa esateko hor, porque como me vuelva a pasar la de 4 ejércitos romanos, pues la llevo. ¿Pero qué dice hippie colgado? ¿Cómo que perder? Si tengo más tropas que tú, hippie colgado. Vale que son peores, pero... Hippie colgado. ¿Pero qué dice hippie colgado? Que eres un hippie colgado. ¿Qué dices que me gana hippie colgado? Eta generala katu dute. Fall back! Making camp. Dena akatuta. Menudos hippies colgados que están hechos estos romanos, macho. De neta. Tienes desgaste bikaina dara mate. Eta orain desgastea gainera. Claro, egin dute refortzoak ez izateko neu.
están vengando de mí, pero de saco, o sea, es pensa metiéndotela así porque les caigo mal. Joder, es que esto está ya, macho. Nada, digo no. Si no puedes. Si no puedes. Bueno, Uchene se estira. Vale, la humilla Diru. Joder. Arma bikaina hartuko dugu hemendik, Guerrero sin temor. Horretako lau. Eta ziko gara hauek rekrutando a lo loco. Vale. Omiarekin armada desente hartu dezakegu. 429an. Eman diegu paliza eta orain nahi guri eman digute paliza. En fin. También de como machinatu, joder, con malitas. Dios, la que se me viene encima. Machinada zabaldu zen tabernatik taberna. En fin, será fin. En fin, será fin. En fin, será fin. Ea va, ea va, ea va. Ea va, ea va. Ya no la maitzen duen dena. Joder, un señor de la guerra. Eta gero eta matxinena gero eta potenteagoa egiten da. Claro, hori be kontuan hartzekoa da. Oye, ya alde egiten, gutxenez, separatistak alde egiten dute, porque están reventados, les ha costado un huevo enfrentarse a mí. Ready for orders. Warriors all. Thirsty for battle. Es que, ¿cómo me encargo de estos cabrones? Itxandekin ja nahiko potente egongo naiz. Es que ez dakit asko muniziko duen. We
We need good fighters. Amaika. For the tribe. Proben gutxienez hartuko ditugu hauetako batzuk. Duty to the tribe. Adibidez. Eta holan gerorako gehiago dira. Gero 3000 diru dekogu. Baina, bueno, ya hori beste egun batera, porque ia joateko ordua egin zait. Praktikoki, baina. Eta jos, uno, osea, egin balgugu alde batetik. Kenduko dugu momentuz, eta diru horresten joango gara. Eta, bueno, nik uste hemendik utziko dugula zuzenekoa. Espero gustoko izatea, gustoko izan baduzen, bak izan behar duzen, eta esterik gabe zaindu, ondo pasa, eta ikusiko gara, lagunok.